gorputenganako kontrola, etengabeko sexualizazioa, pobrezia estrukturala, guztian adibide formatu genezake. Hiltzen gaituena indarkeria matxista sostengatzen duen egiturazko sistema bizitorio patriarkal kapitalista dela baita. Albistegia eraso matxista, feministok gure aurkako biolentzia desnaturalizatzea lortu dugulako. Albiste balia, bai, baina zure erasoen aurreko errendakoa. Erasoen aurreko kontakizkenetan ardura gure gain ezartzen zaigu. Gure ardura dela erasoen gizta duten. Kontatzen dugute beldur izan behar dugula, kontuz bidizteko. Ekiditeko leku eta pertsonak izagunak, saiesteko disoldeak. Horrela, izu erabiltzen dute gure bizitzak, kontrolatu eta begiratzeko. Arriskua biziklinatzeko. Eduruntasuna etorkizuna banduz aldatzeko. Subjektu pasibo eta bildirtzen nahi gaituzte. Violentzia eta autodefentsarako gaitasunik gabe. Funtsean, medioak aparatu funtsezkoak dira estatuskuoak hegemonia patriarkalak bilatu dezan. Gaurkoan, argi esatera datoz. Izua bangoz aldatuko dugu. Ez gaituzue izkustuko. Autodefentsa feminista dugu lanerako, erantzuteko, pedagogiarako eta gure bizitzen defentsa eraikitzeko erramenta. Errendako patriarkalen salaketa feminista egingo diegu. Izuaren menderatzezaren saiakerari boteretze kolektiboa. Ez gaituzue izkustuko. Autodefentsa feminista.